Kaixo, Gabi Berasategi naiz, ornitolanekoa, biologoa, eta, egin behar duguna da pixkat irakaslei zuzenduta, pixkat tresna edo erraminta bat landaridiaren identifikazioaren inguruan. Bada mundu konplexua eta gure nahia da pixkat zuen ganatzea, pixkat gero ikaslei haientzat pixkat inguruan pixkat ardatz jarraitzeko edo haiekin pixkat landu ahal izateko. Gero presentazio hau, presentazioarekin eta material guztiarekin eskuragai izango duzue Manko Edukaren web orrian. Hementxe, hasten gara pixkat landarediaren identifikazioaren presentazioan. Esan bezala, mundu pixkat konplexua da, hasieran, baina denek badakigu zeintzu diren loreak, zuhaitzak, zuhaizkak eta bar. Saiatuko gara pixkat ikusten mundu hau ezaugarriak dituzten, gero zuek kapazak izateko ikasleekin identifikazio hori inaturalist igotzen eta egiten hor pixkat gero agian espertuekin edo adituen identifikazioa. Hemen ikusten dugun bezala, landaren erreinuan, briofitoak eta hepatikoak bereiztu ditzakegu, pteridofitoak, gimnospermoak, angiospermoak eta fanerogamoen taldekatzea dugu ere. Adibidez, tamaina, habitata, hostoak eta besteak. Eta haien identifikazioaren pixkat teknologia berriak eta zeintzuk ere erabili behar ditugun guk gero kapazak izateko, ez? Landaren erreinuan, bereiztu ditzakegu oroar edo orokorrean, adibidez, ugalketak sexuala eta asexuala izan dezaketen izakien artean. Gehienak autotrofoak dira eta fotosintesia egiten dute. Animaliak ez bezala, beste ezaugarri batzuen artean, mugikortasun eza adierazi dezakegu. Orduan, alde honetatik, beti gai izango gara, informazioa bilatzeko, izaki edo landare hori dagoen lekuan bueltatzeko, agian bibliografia berriarekin edo argazki bat errez atera alizateko, ez? Haiek bereizteko, adibidez, ura eta elikagaiaren garraiorako espezializatutako hodiak dituzten ala ez, bi mundu ezberdin artean bereiztu ditzakegu. Hodi horiek dituztenak, baskularrak izango dira, eta ez dituztenak, adibidez, ez baskularrak. Izenak esaten duen bezala. Baskula edo hoditxo horiek zeintzuk dira, xilema eta floema zuzen ere. Sustraiak, enborra eta hostoa bezalako egiturak ongi definituak dituzte gainera. Begibistaz ikusi ditzakegu eta haien formen edo koloreen arabera espezieraino askotan heldu gaitezke edo igual generoraino. Adibidez ere, haziak dituzten ala ez fijatu behar gara eta izatez edo ez izatez pteridofitoen eta fanerogamoen artean bereiztu ditzakegu. Eta azkenik, fruituak dituzten ala ez. Fruituak ez baditugu, gimnospermoak edo koniferak izango dira. Eta fruituak edo haziak izan da, izango dira angiospermoak. Horien artean ere, hazten direnean fruitu edo hazi horiek, bi kotiledoi
dituzten ikusi dezakegu, adibidez pagoaren kasuan, edo kotiloidoi bakarrekoek adibidez pagaria. Ez baskularren inguruan, adibidez, haien ezaugarri nagusiak zeintzu dira, ez dutela lorerik, ez dutela azirik, eta hori begi-bistaz edonor ikus ditzakegu, eta haien ugalketa modua esporen bitarteza. Talde nagusiak badira briofitoak, goroldioak esatez, eta hepatikoak, adibidez algak. Bueno, hola ikusita pixkat, zer dakagu? Adibidez, landare txikitxoekin, edo briofitoekin eta hepatikoekin, hau da, landare ez baskularrekin, hasiko gara pixkat begi-bistaz ikasten edo zuei aurkezten. Zeintzuk dira briofito eta hepatikoen ezaugarri nagusiak? Adibidez, askotan txikiak direla. Askotan ez dutela sustrairik eta sostorik edo lupaz ikusi behar duela. Gune eseetan edo urtsuetan agertzen dira normalean, esetasuna bilatzen dute eta behar dute, eta ez dute elikagaiak eta ura garraietzeko hodi espezifikorik, lehen esan duguna, ez? Ez baskularra dira, eta hoditxo horiek xilema eta floemarik ez dakate. Adibidez, hemen ditugu espezie batzuk Nafarroan aurki ditzakegunak. Askotan, goroldioak eta algak izaten direnak. Hoxe, izango litzateke, espezierik pixkat sinpleena edo talde sinpleena, hobesan da. Landare, baskularren artean, adibidez, 3 talde nagusiak aurkitzen ditugu. Pteridofitoak, iratzeak direnak, gimnospermak eta angiospermak. Pteridofitoen artean, esan bezala iratzeak direnak, esporen bitartez ugaltzen dira eta ez dute azidik, ez dute fruitorik. Oso talde zabala da, espezie askorekin, 13.000 inguruan munduan, aurki ditzakegunak, batez ere, esan bezala, leku ezetasun handiko lekuetan. Sustrai eta enbor eta osto egitura daukate, naiz eta askotan garatu gabeak izan da. Txikiak, eta, esan bezala, talde ezagunenak iratzeak izaten dira. Hementxe adibide batzuk, gure naturan aurkitzeko aukera dugunak. Hementxe adibidez, ikus dezakegu haien ugalketa modua, haien esporak. Mendian zaudetenean, edo ekosistema batean, bueltatxo bate ematen ari zaretenean, buelta ematen badiozue iratze baten ostoi, hementxe egitura laranja hauek ikusteko aukera edo gorrizta hauek ikusteko aukera izango duzue. Horixe dira haien esporak. Horixe dira esporen kordelekuak. Buelta eman eta hantxe ikuste dira. Fija zaitezte oso ezberdinak direla. Batzuk osto txikiak dituztena, eta beste batzuk oso handiak dira. Adibidez, hemen behekaldean ikusten ditugunak, Pteridium aquilinum, Nafarroaren eta Iruñerriaren iparraldeko ekosistemetan aurkitzen dira. Askotan, gure abeltzainek erabili izan dituzte, moztu, adibidez, Baztanaldeko edo Ultzamaldeko baiaretan, pixkat zuhaitzen edo basoen eta soroen arteko lekuetan, edo ez erabiliak diran sororietan iratze hauek ateratzen dira, eta askotan erabilizan dira gure etxaberen oeak egiteko.
eta askotan pilatutak ikusteko eta lehor bildutak ikusteko aukera izango duzue. Bueno, beste talde bat, zeintzuk dira? Gimnospermoak. Hauek orotara, zeintzuk dira? Koniferak, alegia. Haien ezaugarriak zeintzuk izango lirateke? Hazien bitartez ugaltzen direla, ez dutela fruiturik ateratzen, fruitua, kasu honetan, ulertu behar dugu, pixkat ez duela inguruan horrelako egitura, adibidez, jaki bezala lortzeko. Hazia biluzik ateratzen dela. Sarritan, hosto ez direla erortzen, eta ez erorkorrak, zaitizitzaia ateratzen, dira, eta urtean zehar itxura berdina dutela. Lore hauei, hosto hauei, esan da, azikula deitzen diegu. Sustrai, enbor eta hosto egiturak dituzte, naiz eta oso egitura ohikoak izanak, eta talderik ezagunena koniferoak dira, adibidez, pinuak esatez, ez? Pinaburuak, pinaburuen barruan hasiak aurkitzen dira, eta zuzenean erori egiten dira lurrera. Eta lurretikan ikusteko aukera daukagu, eta pinudi edo konifera horren pixkat adirazteko lekua da, edo pinaburuak ikusten ditugun lekuetan, ez? Pixkat beti pinudien barruan gaudela. Zeintzuk dira adibidez Nafarroan aurki ditzakegun espezie batzuk, koniferoen munduan? Adibidez, Nafarroaren Iruñerritik eta hortik gora, iparralderuntz, pinu gorriak edo pinu silvestris, espezie nahiko zabala da. Leku altuer 2000 metrotik gorako ekosistemetan edo ekosistema alpinoan pinu beltza aurki dezakegu, eta beste konifera mota bat, adibidez iratin aurki dezakeguna, izeia da, kasu honetan abiesa da. Pixkat, propietatez hitz egiten, esan dezakegu, hoixe, ez dira koniferoen hostoak, ez dira hostoak azikulak baizik, eta ez direla erortzen iaia espezie guztietan. Bueno, talderik pixkat zabalenetarikoa, zeintzu dira, angiospermoak. Izatez, edonor, edo botanikaren munduan hasten garenean, orokorrean ezagutzen dugun mundua. Loretxoak edo landare txikien mundua alegia. Zeintzuk dira haren ezaugarriak? Adibidez, hazien bitartez ugatzen direla, babestuak izaten dituztenak, eta askotan jakiak edo elikagaia direla beste izaki batzuentzat. Nola jaiotzen dira hazi horiek? Lehendabiziko loreak ateratzen direnean, hori oso importantea da identifikaziorako. Ze, baditugu kotiledoi bakarreko familiak, kotiledoi izango litzateke, haziaren pixkat hazkundea hasten den momentuan, ateratzen duen lehendabiziko hostoa. Eta bi kotiledoiak dituztenak. Hola, justo hazitik ateratzen direnean, hosto bat edo bi, edo kotiledoi bat edo bi, hori da pixkat ardatza gero familiak bere historia izateko. Askotan lore deigarria dituzte, koloretakoak eta forma eta itxura ezberdinetakoak, sustrai, enbor eta hosto egitura dituzte, beti hiru alde horiek askotan, sustraiak lurrazpian, enborrak pixkat bi mundu horietan
bereizten den zurtoina edo egitura, eta azkenik hosto egitura dituzte fotosintesia egiteko hain zuzen ere. Hazia fruitu batez babestu egiten dute. Adibidez, hemen eskeman ikusten dugun bezala, sagarraren kasuan haziak barruan daude, eta fruitu horrek babesten du. Eta askotan, fruitu horrek bada beste izakien pixkat opari bezala, jaten dute eta lortzen dute pixkat ugalketa estrategia hori. Nola, edozein izakik jaten duenean fruitu hori, gero deposizio bat edo gorozki baten bidez botako du, urruneko beste leku batean, eta horrela lortuko dute haien geneak, haien seme-alaben pixkat sakabanaketa. Mota askotako tamainak aurki ditzakegu, eta talde esan bezala oso anitza zabala da. Hemen gero izango duzue, baina bereizten dira azala, mamia, hazia berez, eta bihotza edo endokarpioa. Pedunkuloa izango litzateke fruitua eta adarren artean dagoen egitura hain zuzen ere. Esan bezala, dakaten egitura berezi bat zein da, bada loreak dituztela. Eta askotan, landaredia bereizteko, landarea eta botarikaren arloan, loreetan fijatu beharra daukagu. Zergatik, barruan dauden egitura horiek bereizten dituzte askotan espezie batzuk edo besteak. Hasteko, itxura, forma, tamainarekin aski daukagu. Baina gero mundu honetan sartzen baldin bagara, pixkat egitura horiek ikusteko, haien luzerak, haien zenbakiak eta itxurak, importantea dira, bai espezieak eta subespezieak bereiztu ahal izateko. Hemen dituzu eskuragai gero ere, zuek eskemak egiteko eta edonor jakin dezan, ze nolako egitura. Baina adibidez, korola izango litzateke, petaloi eta pixkat koroa forma duen egitura edo lorearen itxura. Hemendikan lore sexualak edo esatez egitura sexualak adibidez, eta nola baden ovarioa, estiloa eta estigman non polen hori pixkat bildu dezaketen bai intsektuen bidez edo haizearen bidez, ugalketa ezberdinak aurki ditzakegu naturan. Adibidez, mundu honetan aurki ditzakegun zenbait espezie hemen Iruñerrian eta Nafarroan, izango lirateke adibidez makalak, ibaietan aurki ditzakegunak askotan, orkideak ere, pixkat lore horretan aztertuz jakin dezakegula pixkat ze espezie eta ze subespezie diren, eta jakin dezazuen babesturik daudela, eta bakarrik ikusteko aukera daukagula, ez hartzeko aukera. Oso gutxi daude, eta oso leku bereizietan ateratzen dira bakarrik. Beste adibide bat, izango litzateke mitxoleta, eta gure mendietan aurki dezakegun gorostia ere, haren fruitu gorri-gorriak pixkat oso adierazgarriak direnak, eta askotan toksikoak ere. Bueno, gure nahia, presentazio honekin bada pixkat orokorrean zuen ganatzea pixkat ezagutzeko tresna hauek. Nola egin dezakegu, batez ere, biologoek egiten duguna, zer da? Aztertu eta apuntatu. Gure deskribapenak eta beti oso importantea da, edo zuentzat deskribapen edo marrazki batzuk egitea,
Baina, azken aldi hontan, iNaturalist aplikazioa oso mesedegarria den aukera ematen digu. Nola? Argazki bat ateratzea, web orrira edo internetera edo odeira igotzea, eta partekatu argazki hori, bai adibidez loreen argazkiak, edota fruituen argazkiak, eta zenbait adituk, esango dizuete, ze espeziea edo generoa edo ze bide jarraitu behar duzun gero, espezie horren identifikaziora hurbiltzeko. Bueno, orokorrean, esan dezakegu, landarediaren munduan tamaina oso garrantzitsua dela. Hori izango litzateke gure lehendabiziko ekintza. Edo hori izan daiteke ardatz garrantzitsu bat. Zuhaitzak, zuhaixkak eta belarkak edo lore txikitxoak haien tamainaren bitartez sailkatu ditzakegu. Orokorrean esan dezakegu zer? Zuhaitzak tamaina handikoak direla, 10 metrotik gorakoak, zurezko zurtoina dutela, eta ubide edo txutxu horiek, xilema eta floema horren atzetikan pasatzen direla, hazkunde geldokoak direla, adibidez txikitan landatzen dugun zuhaitz bat apurka hasi egingo da, eta horren inguruan pixkat esperimentu hori edo denbora pasa hori ikus dezakegu, ez? Ze bizitza luzea daukate batzuk, 100 urte dituztenak, eta pixkat gizakion historioa ere haren lekuko dira. Zuhaixkak edota sastrakak, esan genezake, tamaina ertainekoa direla, igual 8-10 metrotaraino, heldu daitezkela ale helduenak edo handienak, zurezko enborra daukate ere, altuera eta tamaina txikiagoak dira, zuhaitzekin konparatuta. Eta belarkak, zurtoina malgua eta biguina dakate, askotan berdea, edo gutxienez malgua, txikiak izaten ohi dira, eta askotan bizitza laburrekoa dira. Igual, urte bat, edo 2 urtez, bizitzeko aukera izaten dute gehienetan. Beste gauza garrantzitsua da non aurkitzen ditugu. Hasieran esan dugun bezala, non daude kokatuta. Landareak ezin dira mugitu. Hasieran, espora edota hazia bere lekuan dago, baina haizea edo beste izaki baten bitartez mugi daiteke. Baina ja sustraia botatzen dituen lekua izango da are bizi guztian zehar egongo den lekuan. Horretarako, habitata sekulako garrantzia dauka. Berak behar dituen egoera fisikoak lortzen baditu, haziko da bestela, hazi hori hil egingo da. Ingur hortan, adibidez, garrantzia handia dauka biogeografiak. Zenolako egoera klimatikoak, zoruak eta eta ze gai organikoak dauden lurrean. Adibidez, aldez aurretik, landare baten behar izanak badakizkigu, joan gaitezke haren bila leku zuzen batera. Horren inguruan, segurazki, pista gehiago izango ditugu justo lekuan, ez? Esatez, argazkian ikus dezakegun, lesketan. Beti, ureztatutako zonaldeak behar dituzte garatzeko, beste eremu batzuetan adibidez,
pinu beltzak bakarrik aurkituko ditugu oso leku zoru jaiegabeko eta klima hotz eta euritsuetan, hor gai da garatzeko. Adibidez, altzak lurzoru azidoak nahiago ditu eta askotan aurkitzen ditugu ibai ertzeko basoetan, lehendabiziko lerroetan. Pagoak aldiz, haizearen hezetasuna beharrezkoa dute askotan, behe-lainoa dagoen lekuetan garatzen da espezie hau. Beti bezala naturan salbuespenak agertzen dira, baina askotan pistak ematen dizkigute eta pixkat jorratzen garen heinean, pixkat joten gara leku ezagun batzuetara, hor dakizkigun espezieak agertzen direlako. Zein izango litzateke adibide esanguratsu bat? Adibidez, ibai ertzeko basoetan, landaredia askotan nola bereizten dira? Beti modu berdin batean. Adibidez, ibai ertzeko basoetan, nola banatuko dira zuhaitz horiek? Ura eta eguzkiaren arabera. Askotan, ibai ertzeko lehendabiziko lerroetan sahatsak aurkitzen ditugu, gero sahatsei adibidez ikaragarri gustatzen zaie sustraiak urazpian sartzea, eta hezetasun totala edo ehunekoa behar dute. Bigarren lerroan aurkituko genituzke altzak, hirugarren leku batean makalak, hezetasun gutxiagoarekin, eta zutabe itxura edo altuera nabarmenarekin. Eta pixkat lehorte edo lehorragoa diran beste geruza edo ibaietatik urrunago dauden beste eremu batzuetan, lizarrak eta zumarrak aurkituko ditugu. Pentsa ezazu agian eurite gogor bat egon dela eta ibaiak eraman dituela zuhaitz desente, beti geruz hauetan edo eremu hauetan agertuko dira espezie guztiak berriz ere. Naturak eta biogeografia eta mikroekosistemako egoera batzuekin, izaki hauek landare guztiak ordenatzen dira eta aurrera ateratzen dira. Askotan, landare munduan, zer da esanguratsuena? Hostoen morfologia. Askotan, banatu ditzakegu, eta izen mordoa dakate, hosto hauen forma edo itxura. Pista asko ematen dizkigute espezie baten identifikazioan espezieraino heltzeko. Batzuetan hostoekin ezin dugu, agian haien biziraupeneko estrategian hostoak erorkorrak diren espezieetan, neguan larri gabiltza. Eta bakarrik zurtoina edo enborraren itxura edo leuntasuna badugu edo adarren forma, izatez, edo biogeografia edo ekosistemaren arabera. Loreak askotan bakarrik udaberrian aurkitzen ditugu, eta fruituak gehienetan udazkenean. Baina, adibidez, udaberria da, pixkat, lore eta loreen ikerlarien urtaro pixkat aberatsena, edo botanikan egoteko jorratzeko urtarorik hoberena. Adibidez,
hemen dakagu elorri txuria, pixkat otsailaren eta martxoaren hasieran, pixkat loreak botatzen dituen momentua dena. Askotan, lore txorietan fijatu behar dugu, bi espezie hurbileko elor txuria edota genero berdineko familietan bereiztu ahal izateko. Generalean, generoraino edo espezieraino heldu gaitezke, adibidez, hostoen eta loreen itxurarekin, baina askotan lupa behar dugu edo gelditu behar gara eta ja ikerketa bereziago bat egitea. Baina hori egiten da, orduak sartzen eta fijatzen. Hasieran beti, talde orokorretik partikularrera daino joateko, pixka eta purka eta denbora oso mundu berezi eta polita da. Esan bezala, hostoen inguruan, oso importantea da haren forma, eta forma horiek izen berezia dituzte. Bihotzaren forma, haren ertzeak lobulatuak izan da, haritzak bezala, lantzeolatuta edo lantza baten puntaren itxurakoa, zirkularra, edo konposatua edo simpleak izan daitezke ere. Hosto bat izan daiteke edo forma simple batekin edo forma konposatuan. Adibidez, gaztainondoan, hemen eskubiko aldean ikus dezakegu. Bueno, eratzaren arabera, zerraduna, arraildua, lobatua, beste espezie ezberdinak ditugu, eta haren ertzaren arabera ikusteko aukera dugu, eta bereizteko aukera ere. Eta esan bezala, hostorik ez badago, zer egiten dugu? Hostoa botata izan da, agian bulboa edo sustraia izan daiteke, edo agian zer gertatu da, negua ezin dutela pasatu, ez lorerik eta ez hostorik gabe, eta igual bakarrik hazia utzi dute urrengo udaberrirako batzuetan. Ikusgai dira eta beste batzuk lurrazpian pasatzen dute negu horretan. Orduan, urteko sasoiaren arabera, beste aldagai edo beste ezaugarri batzuetan fijatu beharko gara. Enporrak, kolorea, forma, ehundura, lehuntasunaren arabera, eta esan bezala, habitata ere oso lagungarri izango dugu. Kokalekua, ura, orientazioa, klima, zorua, importantea da. Eta esan bezala, orain arte, bibliografia geneukan pixkat eta beste ikerlari batzuekin hitz egiteko aukera noizean behinekoa izaten zen. Orain aldiz, teknologia berriekin, iNaturalist, PlanNet eta Arbolab diren aplikazioetan, argazki bat atera dezakegu, eta horren bitartez, interneten bitartez, publizitatu dezakegu argazki hori, eta baditugu eskuragai mundu osoko ikerlari asko, non haien ikuspuntua edo haien jakintasuna gure mugikorraren ondoan dugula. Eta sekulako abiadurarekin erantzuten digute gure argazkietara. Nik uste pena merezi duela eta adibidez udaberrian lore ezberdin edo gero udazkeneko fruituekin eta pixkat gure mendietako pasiotxoetan ikus ditzakegun zenbait espezie, argazki bat atera, eta pixkat UTM-a edo haren posizio geografikoa hartzea, eta oso denbora laburrean aukera izango dugu jakiteko ze espeziea den, eta beti
nik uste oso aberasgarria dela, edonorrentzat erraminta hau izatea. Espero dut presentazioa gustatu izana. Eskuragai duzue edozein konsulta egiteko eta mila esker arretagatik. Espero dut erabilgarria izatea. Mila esker, aio!